Kaixo, Amaia Arroyo Sagasta naiz, eta bideo honetan online ebaluaziorako aukerez hitz egingo dugu. 3 gai jorratuko ditugu. Lehenengoan, ebaluazio paradigmaren koherentziaz arituko gara, offline ingurunean eta online ingurunean. Bigarren gaian, ebaluazioa online egiteko hainbat modalitate ezagutuko ditugu. Eta azkenengoan, 3. feedbackari buruz arituko gara. Kontuan hartu beharreko hainbat alderdi jorratuko ditugu. Guazen lehenengoaren bila. Lehenengo gai honetan, koherentzia hori lortzeko, ideia batzuk edo jorratuko ditugu. Komentatu nahiko nuken lehenengo ideia oso oinarrizkoa da, eta da batez ere, pentsatu behar dugula gure ebaluazio paradigman, bai? Hau oso garrantzitsua da, azken finean autu bat eginda egon behar delako, lehenagotik. Orduan, aurreko eziklip batzuetan ere aipatu izan ditugu, aipatu izan ditugu bi paradigma handi edo daudela. Alde batetik ebaluazio formatiboa eta beste alde batetik ebaluazio sumatiboa. Eta horien artean, assessment for, assessment of eta assessment as. Orduan, horien inguruan, jada autu bat eginda eduki behar dugu, eta horien inguruan zerbait pentsatuta eta erabaki batzuk hartuta egon behar dira. Hasi aurretik online edo offlinean pentsatzen, ez? Eta hori oso oinarrizkoa da. Bigarren ideia bezala, gustatuko litzaidake komentatzea, offline eta online inguruneak ez direla bi aparteko mundu, ez? Dena, bloke berean joan beharko litzakela edo dena bat bezala ulertu behar dugula, ez? Kontinuum bat izango balitz bezala. Azken finean, hartzen ditugun erabakiak, bai izan didaktikoak, metodologikoak, estrategikoak, edukiak, helburuak, danetik, ez? Denak izan behar dira koherenteak. Orduan, ezin duguna egin da erabaki batzuk hartu offlinerako edo aurrez aurrekorako eta beste erabaki batzuk hartu onlinerako, ez? Orduan, hori oso garrantzitsua da eta horrek esan nahi dau, koherentzia hori bermatzeko ezinbestekoa dela. 3. ideia bat, ere beste eziklip batzuetan landutakoa da, eta da ezin dugula ahaztu, lerrokatze eraikitzailea. Orduan, komentatu izan dugu lehenago, hor daude 3 aldagai oso garrantzitsu, oso lerrokatuta joan behar direnak, bat eginda pentsatu behar direnak, eta alde batetik helburuak, beste alde batetik helburu horiek lortzeko sortzen ditugun testuinguruak, eta azkenik edo 3. bat, izango litzake, hori guztia nola ebaluatu, ez? Orduan, zer gertatzen da online ingurunean? Askotan hasten garela betetzen, gauzez betetzen, eduki ez betetzen, jarduera ez betetzen, eta gero konturatzen gara, eta hau nola ebaluatu behar dugu, ez? Orduan, kasu honetan ere, online ebaluazioan ezin dugu ahaztu, diseinuaren baitan dagoela ebaluazioa, eta betetzen goazen enean, gure plataforma edo dena delakoa betetzen goazen enean, ebaluazioarekin lotutako erabakiak hartu behar ditugula. Eta ez, azkenengo momenturako utzi, gero bestela, beti erortzen gara betiko ebaluazio moduetan, eta ez dute ikaskuntzari begira ekarpen handirik egiten. 4. ideia, koherentziaren gaiari dagokionez, ongo litzake, tresnekin lotuta, bai? Orduan, zer gertatzen da onlinean, tresna pila bat daudela. Hori izaten da, aukera handi bat, baina eraberean izan daiteke muga bat, ez? Edo oztopo bat. Orduan, ebaluazioaren kasuan gauza bera gertatzen da, tresna pila bat daude, esaterako errubrika digitalak, aukera edo adibide bat izan daiteke, eta askotan, tresna hauek guztiak egoteak itsutu egin gaitzake.
Ez? Orduan, nire mezua hortik joango litzake pixkat. Ez gaitezen itxutu, joan gaitezen pixkat errora eta pentsatu dezagun ze erabaki mota hartu ditugun, paradigmari dagokionez, eta horrekin bat datozen tresnak, bai kualitatiboki eta bai kuantitatiboki aukeratzea, ez? Eta, horrek lagunduko digu koherentzia hori bermatzen. Ze, azkenean bestela, katxarreoan eror gaitezke edo dispertsioan, eta egia da, alde horretatik online ingurune batean posible da, aurrez aurreko batean, ez daukagun dispertsio horretan erortzea, ez? Orduan, ez gaitezen itxutu eta joan gaitezen pixkat, funtsera edo muinera, bai? Eta azkenengo ideia, atal honetan, izango litzake, aholku modura, ez pentsatzea, online edo offline ingurunetan. Pentsatzea paradigma terminoetan. Azken finean, garrantzitsuena ebaluazio kontuetan eta bestela ere gure ikasleak dira, gure ikasleekin landu behar duguna, hoberen funtzionatzen duten estrategiak, gure ikaste-emaitzeak lortzeko edo gure helburuak lortzeko eraginkorrenak diren estrategia metodologikoak, didaktikoak, eta horietan jarri behar dugu arreta, ez? Orduan, behin autua eginda, behin erabaki horiek hartuta, orduan ja joango gara erabakiak hartzen bai aurrez aurrekorako eta bai onlinerako. Orduan, horrek lagunduko digu benetan koherentzia hori bermatzen eta gure ebaluazio eredua zehazten. Bigarren gai honetan, online ebaluaziorako dauden modalidade ezberdinei buruz arituko gara. Hasteko gustatuko litzaidake komentatzea online ikaskuntzari buruz ari garenean askotan pentsatzen dugula ebaluatzeko modurik simpleenean ero, ez? Eta izaten da autozuzentzen diren testak edo galdetegiak. Egia da erabiltzen direla eta neurri baten lagungarriak izan daitezke, baina online ingurunean egin daiteken ebaluazioa asko zaratago joan daiteke. Orduan, tarte hontan saiatuko naiz aukera desberdinak eskaintzen eta ulertarazten, ez dela gauza bera online ikaskuntza eta urrutiko ikaskuntza. Azken finean urrutiko ikaskuntzan, baliteke halako bakardade bat egotea, ikaslea makinarekin bakarrik komunikatzea, eta online ikaskuntzan aldiz, ulertzen da pantailaren atzean eta makinaren atzean pertsonak daudela, eta beste egiteko modu batzuk ere egon daitezkela. Orduan, ideia hori oinarri bezala hartuta, saiatuko gara modalitate desberdinak mahaigaineratzen. Eta hori da, hain zuzen ere, bigarren ideia, ez? Gogoraraztea, ebaluaziorako badaudela 3 modalitate oso ezagunak, lehendik ere estiklip batzuetan aipatu izan ditugunak, eta dira alde batetik autoebaluazioa, heteroebaluazioa eta koebaluazioa. Orduan, oso garrantzitsua da ulertzea, online ingurunea ere aproposa dela 3 horiek aurrera eramateko. Orduan, saiatuko gara adibidetxo batzuk jartzen, horietako bakoitzari buruz, online ingurunean posible direla ulertzeko. Orduan, hasteko, pentsatuko dugu modurik tradizionalenean, nolabait esateko, eta izango da heteroebaluazioan. Orduan, nola egin dezakegu online ingurunean heteroebaluazioa? Berez oso erraza da. Azken finean heteroebaluazioan irakasleak duelako nolabaiteko protagonismoa eta ikasleak egiten duena da entrega bat egin, zerbait entregatu. Orduan, entrega hori online ingurune batean izan daiteke idatzizko dokumentu bat, izan daiteke irudi bat, izan daiteke bideo bat, izan daiteke audio bat, izan daiteke aurkezpen bat. Aukera asko dago, ez? Azkenean online inguruneak hori ahalbidetzen digulako, hainbat formatutan gauzak entregatu ahal izatea, ez?
Orduan, irakasleak soilik jasoko lituzke lan guztiak, ikasleen lan guztiak, eta jarduera nagusia hori da. Eta ze baliabidero erabiltzen duen ebaluazio hori egiteko, irakasleak normalean izaten du halako checklist edo kontrol zerrenda moduko bat, hainbat irizpiderekin, eta irizpide horiek betetzen dituzten ala ez, lanek betetzen dituzten ala ez, begiratzen du, eta horrela ikusten du, sartzen den parametroetan, ebaluazio parametroetan edo ez. Beste aukera bat, azken urteetan, bogan egon den eta dagoen tresna da, eta da errubrika. Orduan, errubrikak ahalbidetzen diguna da, egia da kontrol zerrenda moduko bat ere badela, irizpideekin eta mailakatzeekin. Baina, bai ematen digu aukera, kualitatiboki agian ekarpen handiagoa egiteko, feedbackean batez ere, eta orduan, asko erabiltzen den tresna ere bada. Baina egia da, analisiak ere egiten direla, ez? Ikasle batek niri irakasle moduan bidaltzen badite, grabazio bat edo lan bat, nik egitea horren analisi bat, nire irizpideen, nire begiradaren arabera, eta bueltatzea, iruzkin kualitatibo bat, ez? Edo izan daiteke kuantitatiboa ere bai, kalifikazio modura. Hori, hori izango litzake, heteroebaluazioari buruz egin ditzakegun, edo izan ditzakegun adibideak, bai? Baina egia da, online ingurunean asko erabiltzen den beste ebaluazio modalitatea dela autoebaluazioarena. Bai? Komentatu dugu, berez zuzentzen diren galdetegiak asko erabiltzen direla bai online ingurunean, eta hori izango litzake jarduera nagusia, bai? Baina ez bakarra, ze autoebaluazioa beste modu batzuetan ere sustatu daiteke online ingurunean. Ikaslei eskatzen badiegu zerbait grabatzea, beraien jardun bat adibidez, ez dakite, zerbait praktikaren bat grabatzea, beraien eskura uzten baditugu beraiek soilik egiteko, analisia egiteko irizpide batzuk, hori ere autoebaluazio jarduera bat bihurtu daiteke, ez? Orduan, posible da ere horrela ikaskuntza sustatzea, autokonfrontazio gisa edo autoebaluazio gisa, ez? Batez ere plano kualitatibo batean. Eta horretarako erabiltzen diren baliabide arruntenak dira, baita ere errubrikak ikasleen eskura utz daitezke beraien autoikaskuntza sustatzeko tresna gisa, kontrol zerrendak eta noski ere, eta besterik gabe irizpide zerrenda bat ere izan daiteke edo galdera posible batzuk, beraiek inspiratzeko. Eta pauso bat haratago ematen badugu, eta ausartzen bagara, posible da berdinen arteko ebaluazioa egitea edo koebaluazioa sustatzea. Bai, koebaluazioa egiteko jarduera nagusia, tailerra izaten da, izen hori hartzen du behintzat ikaskuntza kudeatzeko sistema gehienetan, Moodle, eta horrelakoetan. Eta, azken finean da, tresna bat, ahalbidetzen duena ikasleen artean lanak banatzea, esleitzea, gero beraiek izateko aukera beraien ikaskideen lanak ebaluatzeko. Bai? Orduan, labur esan da, esan daiteke irakasle bezala ingurune bat prestatzen dugula, non ikasleek entregatzen duten egin beharrekoa, hemen ere izan daiteke bideoa, izan daiteke audioa, izan daiteke edo zein formatu, idatzizkoa edo, eta gero, itxiera data edo entrega data amaitzen denean, egiten dena irakasleak da, lan horiek isleitu. Orduan, esleipen hori izan daiteke automatikoa, izan daiteke eskuz egindakoa, modu desberdina daude, baina azken finean ikasle bakoitzak eduki ditzake adibide bat jartzearren, bere bi ikaskideren lanak zuzentzeko. Orduan, horrek ematen dio aukera, alde batetik, berak egindako lana buruz pentsatzeko
momentutxo bat edo, ez, kontrastea egin dezakelako jaso dituen lanekin, bere ikaskideek egindako lanekin, eta beste alde batetik, eskintzen dio edo eskatzen dio hobeto esan da, ebaluazio paperean jartzea eta orduan, kalifikazio edo kualitatiboki analisi hori egiteko beharra, ez? Orduan, hor erabili daitezkeen instrumentuak izan daitezke edo baliabideak, izan daitezke baita rubrika, izan daiteke galdetegi bat, non ikasleek, aukera batzuen artean bat aukeratu behar dute, ez? Aukeran hitzeko galdetegi bat izan daiteke, edo galdera irekiak dituen galdetegi bat ere izan daiteke. Non kualitatiboki eskatzen zaion ikasleari, pixkat bustitzeko eta besten lanak nola ikusi dituen esateko, ez? Baina, iruzkinak eta analisi libreak ere eska daitezke. Eta hori ere izan daiteke irakaslearentzat, pista moduko bat, beraien lana ebaluatzeaz gain, beraien ebaluazioa ebaluatzeko. Orduan, ikusten duzen bezala, aukerak asko dira, online ebaluazioak baditu aukera horiek ere, eta azkenean ulertzen badugu continuum hori, lehen komentatuako continuum moduko hori online eta offline artekoa, ikusten dugu ikaskuntza azkenean edonon gerta daitekela eta hori sustatzeko baliabideak jartzean datzala guztia. Hirugarren gai honetan feedbackari buruz arituko gara. Eta, feedback batek izan beharreko ezaugarriei buruz hausnartuko dugu. Feedbacka ez da online inguruneko kontua bakarrik, egia da. Baina egia ere badena, aurrez aurrekoan daukagun gertutasuna, daukagun harremana, agian onlinean lortzea, batzuetan kosta egiten dela, ez? Orduan, ikas prozesuaren eta batez ere ebaluazioaren harira, feedbackak berebiziko garrantzia hartzen du online ingurunean eta horregatik pentsatu behar dugu nolakoa izan behar den gure feedbacka. Pixkat sistematizatzeko eta gauzak, irizpide batzuen aterkinpean egin ahal izateko. Orduan, lehenengo eta behin, gustatuko litzaidake azpimarratzea feedbacka etengabekoa izan behar dela. Noski, aurrez aurrekoan, gertatzen da, egunero elkar ikusten badugu, eta, beti daudela komentarioak, beti dago zer esana, edo, baina online ingurune batean, ikasleak ezin ditugu izan zain, azkenengo lan bat entregatu arte, eta gero azkenengo lana entregatu ostean feedbacka eman. Ze azkenean, batez ere ikaskuntza eta ebaluazio formatiboaren aldeko autua egin badugu, jarraia izan beharko litzakelako laguntza edo jarraipen eta feedback hori, ez? Orduan, etengabeko feedbackean, trebatu behar gara, baina egia da horren importantzia behintzat kontuan hartu behar dugula, ez? Azken finean, ikaskuntzaren andamiaje moduko bat egiteko oso garrantzitsua delako. Eta gainera, irakaslearen jarraipena eta irakaslearen presentzia bermatzeko aukera bat eskaintzen digulako, hori horrela izateak. Etengabeko feedbacka izateaz gain, feedbacka esanguratsua izan beharko litzateke. Zer da esanguratsua izatea? Ez da hitz polita jartzea edo ikaslearen gana heltzeko tono egokiena erabiltzea. Ez garari horretaz. Ari garena da ikaskuntzaren ezaugarriei buruz, ez? Orduan, feedback bat esanguratsua izateko, ikas prozesuan baliabideak eskaini behar ditu. Orduan, feedback horrek eskaini behar ditu alde batetik balorazioak nola egin dugun edo nola goazen jakiteko ikasle bezala, baina baita ere, galderak proposatu behar ditu, hobekuntzarako aukerak eskaini behar ditu, edo
nola hobetu dezaketen pentsarazteko iruzkinak edo galderak edo ikerlerroak proposatu behar ditu, bai? Orduan, horrek esan nahi du, eskaini behar diegula gure ikaslei beraien kabuz garatzeko aukera, baina beti ere, hemen ere handan viaje hitza erabiliko dut, baina bai da olako akuilu lanak egitea, sustengatzea. Etengabekoa, esanguratsua, eta, hau ja, nik uste dut pertsonalki oso garrantzitsutzat jotzen dudala, eta da, gertukoa izatea, bai? Online ingurunean, ikasle batzuk bakarrik sentitu daitezke, eta feedbacka ematen dugunean oso momentu aproposa da ikaslearengana hurbiltzeko, ez? Baina hurbilpen hori nola lortu, ez? Azkenean, batzuetan mezu bidez zaila gerta daiteke, edo tonuarekin ez dugu asmatzen, orduan gertutasun hori, xamurtasun hori, nik uste dut asko lortzen dela bideoarekin, ez? Azkenean begirada jartzen diozu, tonoa, gestoak, keinuak, eta orduan horrek guztiak bideo bidez egitea, feedbacka bideo bidez egitea ere, nik uste dut, nahiko positiboa izan daitekela. Audioa ere oso formatu egokia izan daiteke, eta noski, mezuetan ere trebatu gaitezke, baina, nik uste dut gaur egun eskura dauzkagun teknologiekin, feedbacka bideo bidez egitea aukera oso polita dela. Beste, eta azken ezaugarrietako bat, nabarmendu nahiko nukena da, feedbacka dialogikoa izan beharko litzakela. Esan dugu etengabekoa izan behar dela, esan dugu esanguratsua izan behar dela, gertukoa, baina azken finean feedback bat ezin daiteke izan bakarrik noranzko batekoa, ez? Orduan, bi noranzkotan mugitu behar den eta eraiki behar den elkarrizketa bat izan beharko litzateke. Orduan, horrek esan nahi du irakasleak bultza dezakela mezu bat, bultza dezakela hausnartzeko hainbat galdera, hainbat puntu, baina ikaslearen gandik ere jaso behar dugula, ez? Eta elkarrizketa horretan, joan etorri horretan izango da momentua eraikuntza bat sortzeko eta benetan feedbacka probetxuzko zerbait bilakatzeko, ez? Eta aipatu nahi dudan azkenengo ideia atal honetan justo horrekin lotuta dago, ez? Ez da bat ere erraza, ez? Feedbacka etengabeko izatea, esanguratsua izatea, gertukoa izatea eta gainera dialogikoa bihurtzea, ez? Orduan, gu irakasle gisa trebatu egin behar gara, noski, baina kontuan izan behar dugu beti ikasleak ere trebatu egin behar direla. Azken finean, feedbacka jasotzea, ulertzea, asimilatzea nolabait eta gero implementatzea, prozesu konplexua da. Eta orduan, irakasle moduan, konbeniko litzake hori kontuan hartzea eta laguntzea, ez? Pixkat, andamiaje hori hemen ere egitea eta kontuan hartzea prozesua luzea dela, eta adibidez, lehenengo mailako ikasleekin, beste tempo batzuekin funtzionatu behar dugula, eta poliki-poliki, bai beraiek eta bai guk ikasiko dugula probetxua ateratzen feedbackari, azken finean oso esanguratsua izango baita ikaskuntza prozesurako. Hitz egin dugu alde batetik online eta offline inguruneetan ebaluazio paradigma koherentea izatearen beharraz, hitz egin dugu ebaluazio mota edo modalitate desberdinez online inguruneetan, eta azkenik hitz egin dugu feedbackari buruz, onlinean oso garrantzitsua dena, eta konbeniko litzakena hainbat ezaugarri izateaz. Ebaluazioa noski oso prozesu konplexua da, eta oso gai konplexua da. Baina online ingurunean ezin da konplexuago bihurtu. Ezin dira azken finean teknologia digitalak ebaluazioaren oztopo bihurtu, ez? Eta are gutxiago baldintzatzaile, ez? Gure aliatuak izan behar dira. Teknologia digitalek lagundu behar digute
gure autuak eta gure paradigma, gure ebaluazio paradigman egindako autuak eta hartutako erabakiak aurrera eramaten. Eta orduan, horrelaxe ikusi behar ditugu, oztopo baino aliatu bezala. Nik animatzen zaituztet, online ingurunean murgiltzera eta ebaluazio prozesu guztiei buruz hausnartzera eta batez ere, kontuan izatera esandako guztia.